Arratsaldeon guztioi, buenas tardes a todas. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri elkarrizketen saio berri honetara, Nest elkarrizketa saiora. Hauek Nest programaren barruan daude eta bereziki pozik gaude hemen gurekin daukagulako Jason Brom zuzendaria. Ikusi duzue I TV Glow hirugarren film luzea eta Zabaltegi Tabakalera sailean lehiatzen dira duela 2 egun aurkeztu zen hemen. Hain zuzen, dinamika beti bezala honeko izango da, lehenik eta behin guk hitz egingo dugu eta gero galderen txanda irekiko dugu. Mila esker hemen egoteagatik eta gonbidapena onartzeagatik. Lehenik eta behin astelehenen gertatu zen zerbaitekin hasi nahi dut. Hemen ginen, filmaren estreinaldian, eta uste dut guztiak oso konektatuta ginela filmearekin eta gertatzen ari zenarekin. Eta galderetan ere gertatu zena oso interesgarria izan zen, elkartruke oso interesgarria izan zelako, eta horrelako elkartrukea ez dira oso ohikoak. Hau ere gertatu izan zaizu beste estreinaldietan, zer uste duzu gertatu zela hor? Bai, urte osoan gertatu da eta benetan hunkigarria da. Astelehena esan nuen moduan saiatzen naiz filmak oso barrenetik egiten eta ez dut uste historiarekin hasten izenik edo narratibarekin, baizik eta mezuarekin. Nik ulertzen dudan hori jendeak ulertzeko moduan horrekin hasten den. Zerbait zeharragoa da, zerbait oblikuagoa, misterio bat izaten da niretzat ere, hau denbora luzean, eta prozesua ere askotan misterioa da. Eta irudi bat edo ideia bat hartzen dut, askotan topatu egin behar dut, eta ulertu egin behar dut zergatik geratu zaidan gogoan, eta batzuetan urtebete ere behar izaten dut hori guztia garatzeko eta ulertzeko, eta horrek erakusten du nola proiektua personala den, eta beraz, ez dut aldi berean pentsatzen terapia denik, edo oso prozesu internoa denik, pertsonaiak, narratiba noski oso garrantzitsuak dira, baina niri oso berandu heltzen zait prozesuan. Zerbait sortzaile izan daiteken sortzeko modurik errazena hau iruditzen zait, galderak egitea eta ikusleekin saiatzen naizen modu horretan konektatzea, eta beraz saiatzen naiz topatzen nahi ditudan estetika horiek eta irudiak eta narratibak eta erritmoa eta pertsonaiak eta horiek guztiak film bat egiten dituzun horiek guztiak gero topatzen saiatzen naiz. Nire lehen filmean esaterako obsesionatuta nintzen hainbat urtez interneteko komunitatearen inguruan zerbait egitearekin, eta ez duen ulertzen zergatik zehatz mehatz. Baina sormen prozesuan, berandu konturantu nintzen, esploratzen ari nintzen horrek zerikusi handia zuela nire generoarekin, eta nire genero disforiarekin, eta genero gatazkarekin, eta norbera interneten bilatzeaz eta pantailaren iluntasunean murgiltze horrekin. Baina hori guztia ez zitzaidan hasieran etorri, ez nuen pentsatu disforiaren inguruko filmat egin nahi nuenik. Eta filma dagoeneko estreinatu zenean, hasi nuen nire transizioa hasia nuen dagoeneko, eta nire burua ulertzen nuen transpertsona gisa, baina orduan kezkatzen hasi nintzen, inseguritate handia sentitu nuen, pentsatzen nuelako ikuslek pentsatuko zutela ez nuela ondo irudikatu, edo ez nuela erantzukizunez eta arduraz irudikatu hau guztia, eta ez nuela mezua ondo transmititu trans komunitatearen ingurukoa.
eta transa etzen jende horrek askotan ez zuen ondo ulertu zer zuen transetik pelikulak, baina transak ziren horiek bai konektatu zuten benetan mezu horrekin eta agian pentsatu zuten inoiz ez dutela azalduta ikusi modu edo bitarteko horretan filmean antzeman zuten hori eta hori benetan inspiragarria izan zen niretzat. I saw the TV Glow estrainaldi horren ondoren edo apur bat lehenago hasi zen, baina banekien zer egiten saiatzen ari nintzen, eta uste dut sormen prozesu hori martxan zela, eta beraz banekien hasieratik zertaz hitz egin nahi nuen, eta norberaren nortasuna topatzea hitz egin nahi nuela, eta etxetzat sentitzen, edo nolabait esateko etxe sentitzen zenituen gauza horiek mugatzen zinduztela ein handi batean, hori guztia esan nahi nuen, baina hortik eta prozesu hortatik kanpo hitz egitea uste dut beharrezkoa dela, eta beraz filma komunikatzeko modua da, azken finean bitarteko gisa erabiltzen dut, eta oso aberasgarria izan da inpaktua ikustea, eta ez dut uste inork gizarte inpaktu gisa ulertu beharko lukeenik. Ez dugu egin behar filmik politiketan eragiteko, baizik eta pertsonei zerbait sortzeko, eta zerbait oso gordinaren inguruko da azken finean film hau, eta niretzat maparik ez zuen lur batena, eta horregatik jendearen erreakzioa ikustea zerbait zoragarria izan da, eta urtarrilean estrainatu zenetik esango nuke ehunka edo milaka pertsona etorri zaizkidala zuzenean niri hitz egitera edo online hitz egitera haien trantsizioa hizketan eta haien hobetze prozesu hizketan eta abar. Eta hori ikustea ederra da. Eta horrek uste dut gizartean inpaktua izan nahi duen filmat egiten saiatzen bagara, uste dut teilatutik hasi dugula etxea, eta uste dut ez dela hori bidea. Bai, azken finean hori konsekuentzia bada, ez ondori bat eta ez arrazoia. Ari zinen apur bat aipatzen, baina hitz egingo zenuke filmaren hasiera puntuaz eta abia puntuaz, sormen prozesuaren hasieraz. Bai, prozesu arraroa eta zirkularra da niretzat, eta harritzen eta txunditzen nauten gauzen inguruko galderak egiten ditut nik. Eta esaterako film honetan hasieran ideia bat bazegoen, nire haurtzaroak telebista ikusten, nire burua ikusten nuen hor, eta horrek nolabait jarraitu egiten zidan, eta zinuen burutik kendu. Neure oroitzapenak hortzen nituen, eta gogoratzen nuen bizitzaren magian sinisten nuela, eta telebistan ikusten nituen hainbat gauza, esaten zidatenak nolakoa izan behar zuen bizitza, eta horren oroitzapena nuen, eta 30 urteren ondoren nolabait etxea utzi dut ez itzultzeko modu batean, azken finean egin dudan trantsizioa dela, eta familiatik urrundu nintzen, eta argi eta garbi izan nuen, erabaki horrek esan nahi zuela ezin nuela etxera itzuli, baina asko pentsatzen ari nintzen, hasi nintzen leku horretaz, eta ni gaztean nintzeneko garaiaz, leku horretaz, eta nire oroitzapenek eta azteko garaiaz, nerabezaroaz, eta horrek guztiak buruan nola nahasi zidan, hori oso buruan izan dut, eta gaztaroan desegin behar izan nuen, telebistatik ikasi nuen ideia hori guztia. Nik telebista maite nuen, txikian nintzenean, eta nire emozioen alderdi handi bat uste nuen telebistan. Eta nolabait oso disoziatiboa zen niretzat, eta nire gorputzetik asko aldentzen ninduen.
eta astez aste Buffyren edo Twin Peaksen edo X-Filesen urrungo kapitulua ikusteko zain egoten nintzen, ez da, irrikitan. Eta nolabait bazegoen zauri psikiko bat, kasu honetan ere pertsonaiek badutena, eta da film telesaila ezestatzearena, eta horrek gorputzean duen eragina isla bat da, ezta. Eta hori hasieratik pentsatu nuen, irudi hori buruan izan nuen, eta telesaila bukatzeak eta pertsonaiak lurperatzea, metafora hori guztia banuen buruan, hori hasieratik, eta nire pertsonaiek lotura izatea lurperatze horrekin banuen. Eta azken finean lotura zuen ere, norbera bere jaioterrira itzultzearekin, eta pertsonaia estatik horiek agertzearekin, hori guztia banuen nolabait. Baina azken finean irudi horiek guztiek ez dute antzarik azken finean filma atera den moduarekin, ezta. Horko egunean, galdera erantzunetan, eta orain ere zuri entzuten burura etortzen zait agian oso lotuta daudela gauza guztiak oroitzapenekin eta sentimenduekin, eta benetan lotura sentitzen du nik ere hemen ere telebista azken finean niretzat bazen espazio seguru bat, eta tristura bukarazten zuen batzuetan, baina nahiko nuke apur bat gehiago hitz egitea nola pasatzen dituzun sentimendu eta oroitzapen horiek gidoi batera, eta nolako izan den idazteko prozesua, azken finean sentimendu bat izatea ulertzen dut, baina zaila izan behar du hori gero hitzetan jartzea, ezta? Bai, zaila bai, baina divertigarria ere bai, eta gogoan daukat erronka zaila zela iragana ekartzea burura, eta oroitzapenen eta haurtzaroaren mundu horretan murgiltzea, eta multimediak zuen anestesia horretan murgiltzea, ez da. Esango nuke film honekin saiatzen nintzela haurtzaroaren mundu horretan murgiltzea, eta nik ez dut asko gogoan haurtzarotik asko disoziatu nuelako, eta nolabait nire inkontzientean murgildu behar izan nuen gauzak miatzeko, eta txoko horiek guztiak zoko miatzeko azken finean, baina banuen amets bat nire jaioterriko leku jakin baten inguruan, futbol zelaiaren inguruan, eta futbol amerikarreko zelai horretan bazegoen pista bat, eta askotan joaten nintzen. Nire jaioterriko leku berezia zen, baina futbol amerikarreko zelaiaren atzean bazegoen aldapa txiki bat, eta gero beste zelai bat bazegoen. Nik uste beisbol zelai bat zela edo zerbait, baina atzen askorik erabiltzen, badakit belarra zuela zita, eta horren inguruko amets bat izan nuen. Zelaiaren atzeko zelaiaren ametsa, eta pentsatu nuen zergatik ari naiz nion inguruan amesten. Eta garbi gelditu zitzaidan, nire inkontzienteak zerbait esan nahi zidala, esaten zidala, horiek dira gogoan dituzun leku horiek, baina badaude beste gauza batzuk azpian daudenak, eta leku horien atzean daudenak nolabait zeharka, espazio ilunago batzuk, eta uste dut hori ethos bat bihurtu zela niretzat, espazio horiek gogora ekartzea eta irudikatzea. Esango nuke Ameriketako film asko daudela egoitza auzoen inguruan, eta esango nuke zineman honen egitaz guztiaz hitz egiteko hizkuntza bat izan dela, eta oso oro erabilia gainera, Steven Spielberg, aurrak bizikletan, irudi horiek benetan erabiliak izan dira. Stranger Things, gauza bera da, JJ Abrams esaterako Steven Spielbergen gandik hartzen ari zen hori guztia, eta nolabait kopiaren kopia zari gara, eta zerbait
oso klitxea bihurtu dena. Laurogeita hamarreko edo hirurogeita hamarreko hamarkadako auzo horien irudiek apur bat boterea galdu dute, klitxe bihurtuak. Eta nire helburua beraz zen, zelaiaren atzeko zelaia topatzea. Gogoan daukat, meditatu egin nuela, meditazioa egin nuela, benetan burua argitzeko eta gauzak gogora ekartzeko, oroitzapenak argitzeko. Gogoan daukat behin, ama ni aurra nintzela, eraman ninduela institutura hauteskunde egunean bozkatzera, eta gogoan daukat palankatxo batzuk zeudela hautagien izenekin, eta niretzat zoragarri izan zela benetan berezia gauez inguratzea eskolara, espazio horietara Madik filmean dioen bezala, eta erritualak ere bazeuden, eta horren adibidea da planetario puzgarria, irreala dirudi, baina benetan gertatzen zen, eta egiten zuten, eta nik Spielbergek gehiegi ere bilgabeko irudiak nahi nituen, baina benetan gertatzen zirenak, eta unibertsala izan ezarren, benetan esangura izatea, esangura zuten irudiak erabili nahi nituen, norabait eramateko gai zirenak, eta benetan fidela izan nahi nuen misio horrekin. Pertsonaia batzuetan jarri duzu eta bereziki hauen engan, Madirengan, baino gehiago, eta zergatik egin zenuen erabaki hori. Nik uste baduela horrek hainbat geruza. Filmeko harreman nagusia diren arren, egiaz film sailarekin biek dituzten harremanen ingurukoa da, eta Madiren erabakia, hauenen bila etortzekoa nolabait nagusia da, baina haien lotura gelan dagoen beste pertsonaren ingurukoa da, kasu honetan pantailaren ingurukoa. Horren guztiaren inguruan eraiki dute lotura hori. Baina filmaren gakoa da, zer egiten duzun horrekin, zer egiten duzun seinale horrekin. Gauza bera da, hemendik atera behar duzu eta pantailan ikusten duzun hori bihurtu behar duzu, zure bizitza hori ulertzen dute bi pertsonaiek era emozionalean, haurtzaroan, baina bi bide hartzen dituzte ezberdinak, eta Madiren bidea da erresilientzia eta konfiantza bide bat. Gakoa da, zoramena dirudien horretan konfiantza izatea, telesailatzaizu esaten ari ez dakizun zer, eta hori esaten du Madik, biok dakigu gauza bera, gu izango gara, espazio horretara itzultzen bagara, baina hauenek errepresioa eta ezezkoa erabakitzen du, eta erabakitzen du bere burua ikustea modu jakin batean. Nik film hau idatzi nuen bizpahiru hilabeten eramatzala hormonak hartzen, 2 urte edo igaro ziren armariotik atera nintzenean nire inguruarekin, eta benetan zintzoa izan nahi nuen trantsizioa hasteko prest zauden leku horretara heltzearen prozesu horrekin. Eta uste dut nire bizitzaren bertsioa asko daudela ona iritsi gabekoak azken finean, eta nire bizitzaren zati horri guztiak azken finean landu nahi nuen, eta hori asko da film batentzat, eta hortxe ikusten duzu azken finean hauen agian noizbait pertsona zoragarri bat bihurtzen, utzi egin behar diogu konturatzen zer bihurtuko den, eta horrek guztiak eta filmak erakusten badu zeinen gogorra den hori guztia, orduan lortuko dut edo lortu dut zerbait zintzoa eta benetakoa egiten. Nolabait, hauenetan badi gauza beraren bi alderdi edo bi alde bihurtzen dira.
Aldatu behar duzun zure barneko zerbaiten ingurukoa da azken finean gakoa, zerbait oso zailaren ingurukoa. Badago hemen Owenen eta Madiren kanpoko mundua, beti dena nolabait hor, baina ez dugu ikusten eta zenbateraino zen garrantzitsua zuretzat kanpoko eta barruko mundua erakusten eta kanpoko asaterako familia, harremanak, sutila da, baina hor badago. Beti da horeka konplexu bat nire lanean. Tentu handiagoz ibili nintzen nire lehen filmean, eta nire buruari oso arau zorrotzak ezarri nizkion, zer ikusiko genuen eta zer ez. Haien burua grabatzen ari ziren pertsonen ingurukoa zen, eta momentu batean 20 minutu edo 30 pasatu direnean, filmean, hirugarren pertsonako kamera ikusten dugu lehen aldiz. Lehen aldia da, ez duguna ikuspegi privilegiatu hori. Eta filma bigarren aldiz ikusten ez duzun arte ez zera konturatuko agian, baina galtzen duzu ikuspegi privilegiatu hori puntu horretatik aurrera, hirugarren pertsona horretatik aurrera. Eta nolabait pertsona horren testu inguruaz zerbait esaten ari nintzenean, zerbait biziki garrantzitsua zen, baina aldi berean zerbait merkea edo arriskutsua narratibari dagokionez. Pertsona hori eskolan ikusten baduzu bullyinga jasotzen edo lagunik gabe, pentsa dezakezu, horregatik ari da gertatzen hau guztia filmean. Berez, ambiguotasunaren muga horretan nenbilen kanpoko arrazoi guztiak guztiz erakutsi nahi izanik gabe, bestela zailagoa da ikusleek pertsonaiak bizituzten sentimendu horiek guztiak sentiaraztea, ezta? Eta uste dut bulkadaren jatorria dela ez nuela nahi kanpoko zerbait ez hitz egin, nahi nuen zerbait barnekoa jorratu eta barnetik etortzea nahi nuen. Esaten badugu Owenen gurasoak kristauak eta zoroak direla eta hasi dutela sexuaz lotsatzeko, nolabait galdu egiten da. Zu askatu egiten zaitu emozionalki eta barruan zer gertatzen den ulertarazteko ardura kentzen dizu nolabait, ezta? Ez da ja pertsonaia bat, baizik eta irudi bat, iskin batean dagoen irudi bat, baina badu lerro bat filmean, eta esaten du hori zalda neskentzako telesail bat, eta hori lotsaren irudi handi bat da. Uste dut, film honen bitartez, ideia bat landu nahi duen errepresioaren kasu zehatza hau eraiki zuten faktori hori guztiak erakutsi nahi nituen, baina izkutuan konformetasunaren, lotsaren eta represioaren boterea erakutsi nahi nuen, eta horrek zer ekosistema sortzen duen oso mingarria testu inguru jakinetan eta kasu jakin honetan. Nolabait filmak erakusten du zerbait hain sotilak kendu ditzakela pertsona baten hainbat hamarkada. Like this unique and really particular. Oso unibertso berezia eta bitxia sortu duzu eta ez duzuna izan dena azpimarratu, baina bai erakutsi eta zinema referentzia gaude, musika referentzia gaude, horretaz josia dago. Beraz, nahiko nuke esatea nola landu duzun hori eta nola sentitu zenuen edo zergatik atera zitzaizun horrela sortzea guztia. Oso divertigarria izan zen. Bereziki banuelako aurrekontua. Beti ez dudalako horrelakorik izan.
eta horrelakoak izateak, aurrekontu bat izatea, baditu bere alde txarrak ere. Banekien zertan ari nintzen murgiltzen, baina egiten ari nintzen horretan, aurrekontu bat dagoenean gauza batzuk ere alde batera utzi behar dituzula, eta amore eman behar duzula gauza batzuetan, langile asko izan da ere. Eta lehen film askoz txikiagoa zen, 10 pertsona ginen basoan lanean, eta esaterako gure aktore nagusia tarota irakurtzen ari zen, eta momentu batzuetan esaterako zenuen bihar goizean tarota egingo dugu, eta filmaren zatirik ederrena da niretzat ez, baina azpiegitura handia baldin badukazeu eta lantalde handiak baldin badituzu eta departamentu ezberdinak eta ezin dituzu horrelako bitxikeriak egin. Planari jarraitu egin behar duzu lan, azken finean, baina aurrekontu batekin lortzen duzu munduak eraikitzea. Eta uste dut film honetan benetan hori lortzen dela. Horixe konturatu nintzen, sekulako eszenatokiak eraiki genitzakeela konturatu nintzen, eta estetika jakinak lortzea, eta artista digitalekin lan egitea ere zoragarria eta bitxia izan zen. Sentitzen nintzen leku zoragarrian eta erakusten zidaten haien lana hasierako faseetan, eta esaten egin itzultzeko hasierako fase traketxago horietara, ez? Nik horrietara nahi nuen itzulit, zerbait traketxago nahi nuen, estetikoki, eta soinua eta filma ere oso garrantzitsua dira film honetan. Azken finean bitarteko guztiaren parte dira, eta prozesu guztiaren parte ere bai. Eta bitxia da, baina gauza horiek askotan filma itxi arte ere eta editatze prozesura arte ez dira azeleratzen. Uste dut filmak egiteko prozesu osoa dela etorkizunean zeure buruari opari bat egitea, baita gidoi bat egiteak. Gidoian idaz dezakezu hemen kanta bat jarriko dut, eta beraz kanta eder bat topatu behar duzu, eta hori guztia oso divertigarria da, eta benetan zirraragarria da, eta prozesu hori benetan aberasgarria. Nire hurrengo proiektuan hau guztia gehiago esploratu nahi dut, eta intimotasun handiagoa esango nuke badagoela. Ez du zertan izan improvisazioari lotua, baizik eta bai askatasunari lotua. Orduan baditugu agian eszenario handiagoak sortzea, eta hori da azken finaren bitarteko honen plazer handia. Esan nahi duzu apur bat gehiago bertan dauden referentzien inguruan, eta zure unibertsoaren zertzeladorien inguruan? Eta gazte-gaztetatik sorginen eta mamuen inguruko marrazkiz zirriborroak egiten dituen, eta esaten zuten beraz, arazoak ekarriko nituela nik handitan, hori badokat gogoan, baina beti erakarri naute estetika gotiko, queer eta gaueko horrek beti esan bezala erakarri nau, eta badu zerbait erromantikoan nire ustez. Kontua ez da bakarrik beldurrezkoak direla, eta beti erakarri naute horrelako kontuek esaterako kuiak zapaltzearen horrek, eta musika irudiek gaueko mundu suburbano gotiko horrek erakarri izan nago beti, eta uste dut horrekin asmatuko nuela. Hor baude Cronenberg eta Teenage Death trilogia eta 80ko hamarkadako telebista. Hori guztiak badira nire referentziak. Nolabait gustuko ditudan
eta nire denean dauden estetika horiek hartu nituen Buffykoa edo Nickelodeoneko saioetako irudiak, oso koloretsuak ilunak izan arren, Joel Schumacherren Batman filmak esaterako oso koloretsuak dira, zoragarriak dira, eta irudi horiek guztiek hartu nintuen, eta nolabait batu nituen edo transplantatu nituen autoren film honetan, ez? Hor erdian latex monstro bat egongo balitz bezala, eta antzeko zerbait egin nuen nire lehen filmean ere YouTubeko bideoen estetika hori artearen alderdi honekin nahastuta, eta hor gertatzen dira goi kultura eta behe kultura batzean sortzen den zerbait oso interesgarria dena gustuko dut esplotatzea. Eta nik uste bi aukera duela jendeak oso gustuko izatea edo ez ulertzea guztiz. Galderen tartea irekiko dugu, asko ditugu itxuraz, ura esaterako. Hi. Long life Buffy fan. Really enjoyed. Buffyren fana izan naiz beti eta filma oso gustuko izan dut, baina badu galdera bat. Ikusten da nola aldatu ziren oroitzapenak hasieratik bukaerara, eta bazirudiela telesailatzela bera gaztetan, eta gero zer esango zenuke horren inguruan, galdera daukat buruan. Zer esan nahi nuen nik horrekin tira? Esan beharko nuke edo ez? Bai, kontatuko dizuet nire filmaren interpretazioa. Uste dut guztiok lotu gaitezkela honekin. Filmean, eta bizitzan bezala, bizitzaren puntu batean atzera begira eta atzarrelako pertsona bera, eta gauza bera gertatzen zain niri jaioterrira joaten naizenean, jolastera joaten naizen lekua uste nuen oso handia zela, baina azken finean konturatzen naiz lorategi txiki bat besterik ez zela, baina nire oroitzapenetan asko handiagoa zela. Uste dut oroitzapenekin lotua handia duen film honetan zentzu handia zuela, hori mai gaineratzea. Telesailak erromantizazio handia zuen, magia handia zuen lehen aldiz ikusi genuenean, eta berez zentzugabea dirudi. Aurren sail besterik ez da, aurrekontu gutxirekin egina Kanadako koprodukzio bat izango balitz bezala. Hori da kontua. Gakoa ez da telebista saioa, baizik eta Owen bere burua kaiolatzen ari dela. Eta beraz garrantzia ez zen saioa, baizik eta saioak sentiarazten zuena. Helburua ez da 80ko hamarkadako telebistaren inguruko telebista errealista bat egitea, baizik eta garai hartan gauzak ikusteak sortzen zituen sentsazioen inguruko zerbait egitea. Eta esango nuke bere aitaren lekua hartzen ari da. Aitaren lekua, aita ikusi du denbora guztian, leku horretan telebizia ikusten, eta bere leku hartzen du. Owenek azken finean esaten du gizon bihurtzeko bere garaia dela, eta agian une horretan guztiz barneratzen duela aita hilden arren, aitaren dotrina hori guztia. Galdu egin du benetan den horren distira ikusteko gaitasuna galdu du, eta usteltzen ari da, disforia horrekin ez du dagoeneko konektatzen, eta uste dut gakoa eszena horretan dela lotxa sentitzen du telesaila ikustean. Uste dut hori dela trans pertsonek oso ondo ezagutzen dugun sentsazioa da. Nik nazkagarri moduan ikusten hauen norbaitekin ari naizenan badakit, eta uste dut edozein minoria ibiltzen dela zentzu hori buruan duela, ezta beren buruen
ulerkera bat, kanpoko begiradak eraikia, horixe badugu guk, eta begirada horrek hainbesteko boterea du Owenengan, bere garaian zoragarria zirudien hori lotsagarria bihurtu baita, harentzat. I'll explain anything from the movie that you want. Azalduko dut filmetik nahi duzuena noski. Hi. Kaixo, lehenik eta behin mila esker film ilun eta zoragarri honengatik benetan gustuko izan dut. Duela 2 hilabete ikusi nuen, Estatu Batuetan, eta benetan asko eta asko pentsatu dut honen inguruan. I don't know. I think there's like a few times in your life when you watch a film. Gutxitan bizitzan film bat ikusi eta ezin duzu horretan hor pentsatzeari utzi, ez da? Eta beraz eskerrak eman nahi dizkizut, ezin diodalako pentsatzeari utzi. Baina galdetu nahi dizut gauzatxo bat. Pinko Peikeko unibertsoak benetan jakin mina pizten dit eta zergatik izenburu hori oso espezifikoa da eta oso ona da nire ustez. Beraz hor sakontza nahiko nuke eta unibertso hori zehazki eraikitzeko prozesu nolako izan den jakin nahiko nuke ze referentzia izan dituzun, pertsonaiak ere aipatzea nahiko nuke, Mr. Melancholy benetan gustuko izan baitut. Divertigarria izan zen, egia esan hori opari moduko bat da. Pastitx moduko bat delako aurren kontuak dira niretzat eta hori guztia edaten hasi nintzen, beraz, parkean jolastea bestelakoa da. Pinko Peik izenburua The Cocteau Twins taldearen konpilazio album baten izenburua da, eta urtebetetze festa batean jantzeko horixe jarri nuen gai moduan, ez? Cocteau Twinsetako kideren baten moduan mozorratu etortzea, eta 2 pertsonak bakarrik egin zuten, eta nire lagun gehiak esan zidan inoizko gauzarik gehiena zela, ezta? Nik ezin nuen beste izen zoragarria horik burura ekarri, eta beraz horixe gelditu zitzaidan buruan, eta horixe jarri nion. Uste dut oso garrantzitsua dela beti behar duzun maila topatzea. Nik nahi nuen irudi arraro eta txoro hori topatzea. Batzuk txoroak dira eta zentzugabeak, eta batzuetan zentzugabeak izan arren ulertezak ez zergatik gustuko izango luketen. Eta banekien filmak ez zuela zentzurik izango edo ez zuela funtzionatuko, Pinko Peik horri gainetik begiratzen banion. Ezinezko izango litzatekelako ulertzea zergatik Owen eta Maddie lotura hori, ezta. Eta beraz film mota horrek leku batzuetatik eta bestetik hartu zituen elementuak, eta nire burutik ere bai batzuk. Badu gainera zerbait gertatzen dena zinematik, ez da, ustezko irudizko lagunak eta alderdi psikikoa eta beldurrezkoa berriz topatzea, hor badago jartzun bat. Narratiboki filmaren bilbean agertzen dena, nolabait. Gidoian esaterako lepokoa agertzen da jaiotzezko marka baten modura, esaterako gero aldatu zen. Eta Melankolia jauna, pertsonaia, George Mélièren Trip to the Moon horretan, eta Tonight horretan ere oinarrituta daude, melankolia, betiereko tristura, elementu hori guztiak nahastuta daude.
Eta gero gauza espezifikoak hartzen nintuen Buffytik edo Afraid of the Darketik. Divertigarri izan zen hori guztia, azken finean une batean dudarik gabe filma egitea amets gaizto bada, eta badirudi une batean Isabela eta Tararen rola egiten duten aktoreak ezin genituen egun berean leku berean izan, eta hortik beste metodologia bat atera nuen. Agian laku baten kontrako ertzetan dauden eta psikikoki hitz egiten zuten elkarrekin, eta hori egiten badute eta elkar topatzen badute agian funtzionatuko du. Tira, azkenean lortu genuen leku berean jartzea, baina topatu behar nuen emozionalki eta psikikoki azken finean funtzionatzen zuen formularen bat, eta horretan aritu nintzen. Hi Jane, thank you for being here. Eskerrik asko eta behon dizuela filmagatik. Ikusi dugu Phoebe Richardson eta Emma Stoneen izenak ze rol dute, zergatik agertzen dira kredituetan. Emma ez dago filmean produktorea izan zen, produktoretako bat. Nire lehen filma uste dut $14 truke egin nuen, eta $40 truke, eta bigarrengoa behintzat $50 truke izaten nahi nuen. Eta Dave McCarthy eta Emma Stone zen emazteek nik egin nahi nituen filmen modukoak egin nahi zituzte, eta benetan gustuko izan dituen, artistak dilako biak, eta santziaten funtsean gure boterea erabili nahi dugu. Emma Stonek esan zuen, zuk bezalako pertsonek filmak egiteko gure boterea erabili nahi dugu, eta esan duen hartuko dut, zure boterea gustura asko, eta gogoratzen dut Cruelaren kartel bat eta fish bat zegoela jaialdi batean, eta zuen bilerat egin berri nuela, eta zoragarra iruditzen egia esan. Eta Emma Stone gelan izatea zure alde egiten benetan lagungarria da, eta arraro hutsa izan beharrean badirudi heldua zarela, eta nirekin ere hori posible zela konturatu nintzen. Eta Phoeberi dagokionez, beti izan dudan ideia bat da, bere musika hasiera-hasieratik maitatu izan dut, eta Buffyn jotzen arituko litzateken pertsona bat zirudien. Twin Peaksek egiten zuen, eta 80ko hamarkadako askok ere bai. Astero Buffyn joaten ziren tabernara edo danelako lekura, eta beti zegoen rock talde bat singela jotzen, eta nik usan nuke gogoan eukala antzeko zerbait egiteko. Eta Phoeberen inguruan pentsatu nuen, eta beti nahi nuen idaztea berak kanta bat filmerako, eta beraz gauza zoragarria izan zen. Hitz hartuko dut, industrien esan zenulako, eta haren berriz esan duzulako. Beste egoera batzuetan eta momentu batzuetan hitz egin duzu honetan, baina esan duzu prozesu honetan ikasi duzula nola egiten diren filmak, eta eskolarekin alderatu duzu. Horren inguruan nahiko nuke apur bat gehiago sakontzea. Txarra izan zen oro har. Gustuko dut filmak egitea, eta gustuko dut filmak egiten dituzten pertsona horiekin guztiekin egotea, baina jendea engainatu behar duzu zuri filma egiten usteko, eta haietaz aprobetxatu behar duzu, haiek zutaz aprobetxatzen direna baino gehiago, eta esango nuke nahiko ondo ematen zaidala. Batzuetan, tornu dema ematen duenek, gauza politikoa ematen du, eta oso politikoa da maila honetako filma egitea, eta horrelako film bat egitea maila honetan oso politikoa da.
eta egin daitekenaren esker inguru horretan egongo zela uste nuen, eta azken finean diru asko dago jokoan, eta nire balioak, ez da bi aukerako zera bat, jende hona eta jende txarra, baina gaiztokeria handia dago, muturrekoa. Uste dut bihurri xamarran naizenez, eta txikitan ere halakoa nintzen, paliazo bihutsa nintzen eskolan. Hori dela eta uste dut gustu hartzen diot, eta badakit artista guztiei ez zaila gustatzen. Nik gustuko dut nolabait deabrorekin dantza egitea, ezta? Eta popkulturatik gauza erradikalak ikasteak benetako zerbait zirudien, benetako gauza autentikoa zirudien, eta pentsatzen nuen, sufrituko nuela, hainbat urtez, eta gero oso harroango nintzela, bultzatu nuen gauza horretaz. Horixe izan da nire esperientzia, eta uste dut ez dela inoiz gelditzen. Toronton mainguru bat izan nuen film egile legendarioenekin, 80 urte zituztenekin, eta haiek ere kexu ziren, hau dena nazkagarria zelako. Naiz eta gizarte artezaleagoa daukagun, eta ez zaborra. Bueno, hobeto esan da, nahiko genuke horrelako gizartea izan, eta ez daukaguna, nahiko nuke izan optimistagoa. Hurrengo proiektuetan topatuko alduzu modurik zineman lan egiteko, badago lan honik egiten duenik ere, badago jendea 5 egunetan film bat egiten duenik. Eta horrelako filma egiteko esan dakoa, deabrorekin dantza egin behar duzu, eta ez dut uste ez dagoenik modurik hau dena errazago egiteko, ez bada garrantziak kenduz, eta nire filmek transmititzen nahi dudan balioak konpartitzen ez dituzten jendearekin azken finean aritzea besterik ez dago. Baina divertigarria da. Ikusten duzunean, David Paritxek esaten duen bezala, absurdotasun hori guztia islatzen ari da, irudi ilun horien bitartez egia da. Badago diru bat tartean, baina badago zerbait divertigarria haiengandik zerbait hartzean eta, zurera ekartzean. Hi Jane, thank you so much. Kaixo Jane, mila esker guztia partekatzeagatik eta filmagatik. Uste dut esandakoaren jarraipena dela galdera, baina zenbat uste duzu aldatu dela hasierako gidoitik azken filmera, zenbat uste duzu aldatu dela eta zenbat aldendu dira bi bertsio hauek. Hau galdetzen dizut, jakimin handia daukadalako gauza baten inguruan, produktorearekin lan egiten ari garelako askotan, eta badago hitz bildurgarri bat, argitasuna eta diruaren balioa. Eta beraz, galdetu nizun, ea gidoia oso gertu dagoen ikusi genuen horretatik edo aldaketa asko izan ziren bitartean. Nik edizioan lan asko egin nuen, baina une batzuetan sentitzen nuen presioa neukala gauzak egiteko eta oharrak hartzeko, eta niretzat gaizki zeuden gauzak ere txertatu behar nituela, eta borroka horiek guztiak banan borrokatu behar dira. Askotan baina filma hobeago bihurtu dira, eta estudiotik ohar onak eta oso onak jaso ditut. Gauza bera gertatu zitzaidan lehen filmarekin.
Eta esango nuke argitasuna badela hitz ona, nik argitasuna gustatzen zait, hitz moduan nahi dut nire filmek argitasuna izatea, ez dut nahi soilak izatea, baina sakonean ambiguak direnak ere ez dakit nahi ditudan. Ikusleak bere buruari galdetzeko izugarri uztea ere ez dakit ba. Esango nuke badagoela muga bat edo atalaxe bat oso lerro fina. Ambiguotasun gehiegi baldin badago, jendari ez zaio axola. Eta argiegi baldin badago ere, interesa galtzen du jendeak, beraz, esango nuke horgakoa dela jakitea zenbat gauza utz daitezkeen ambiguo eta gidoiko gauzatzuk egiturazkoak ziren, izan ere egitura hasten den moduan hasi zen, baina gero gaur egunera bueltatzen zen, eta gero atzera egiten zuen berriz institutura, eta gero berriz aurrera. Eta edizioan konturatu nintzen estudioko bar baten ondorioz, oso ona zen abide batez, konturatu nintzen gehiegi zela, errealitatea bera zalantzan jarrarazten ari nintzeleko, eta benetan denbora hautsi eta konplexuegi batean murgiltzen ari ginelako narratiboki beraz gehiegi zen, eta horregatik 1986, 2000, 2009, horrela antolatu genuen gero, era linear batean. Bestela gauza zoratzeko gauza gehiagi gertatzen ari zirelako, eta nolabait sartzeko modukoa bihurtu zen filma. Eta esan bezala, marra oso fina da, eta prozesu mingarria da. Artista guztiek lan emozional asko jarri behar duelako bere lanaren egituran, eta ideian, eta konturatu behar dugulako batzuetan gauzatzuek ez duela funtzionatzen. Gero gidoia ez daukagu eskuartean, filma ikusi besterik ez dugu egiten, eta ikusten, eta ez dakigu zerrek funtzionatzen duen, eta zerrek ez. Hortaz hortik kanpo, esan nuke gidoiak filtasun handia duela filmarekin, eta ez dagoela ezer nahi nuenik eta ez dagoenik. Uste dut behin ere ez nola sentitu filmak kendu zidatenik, edo kentzen ari zaizkidatenik. Badakizu jendeak noiz esaten duen zer demontre dau, eta noiz duen jendeak zerbait gustuko. Denbora daukagu beste bi galderarako, hor bazegoen bat egiteko zain. Barkatuko didazue ingelesagatik, baina uste dut meta txiste handia zegoelako, Tara izena zuelako pertsonak, baina Tararena egiten zuen pertsona ere filmean nagoelako. Zer izan zen lehenengo Tara izendatzea pertsona edo Tara. Hor Buffyn ez dakizuenik, hau ez dakizuen entzat. Hor Buffyn bazegoen pertsonaia bat, Tara izenan zuena, eta telebistako lehen musu homosexuala izan zen, ez dakit badakizuen, gero Tara pertsonaia hil egin zuten, modu tragiko batean, eta askok ulertu zuten gehi maitasun historio guztiek bukatu behar dutela, nolabait era tragikoan, eta egon zen hor Buffyren fanen artean puntu bat, eta eztabaida horren inguruan. Nik maite nuen Buffy, oso gustuko nuen, eta eta hango pertsonaiek garrantzi handia zuten niretzat, eta pertsonaia hori hiltzenean, eragina izan zuen horrek niregan. Eta Buffyko
askok esan zuten oso inguru toksikoa zela saila, eta gauza, onak ez zirenak ere gertatzen zirela, nolabait zaila da hor ez sentitzea lotura pertsonaia horrei eta haren harremanari sailan ematen zaion tratamenduarekin, eta nik Tara berriz berpiztu nahi egin nuen, eta nahi dut 80etan hasi ginen horientzat egotea queertasuna eta ematea errespetua pertsonaia horri. Gidoian erabaki nuen izena ematea pertsonaia honi modu honetan, baina Amber Benson nahi nuen, Buffyn Tararen egin zuena, eta ez da enekien parte hartuko ote zuen, eta Los Angelesetik ekarri behar nuen eszena bakarra egiteko, diru xauketa hutsa izango zelakoan, eta borroka egin behar izan nuen, eta negar pixka bat, eta eta hor egin behar izan nuen lan handia. Post-strukturalistak gisa gustatzen zait, gauza hauek aurretik ez jakitea, eta jakinez arren filma emozionalki bizitzea, ez da beharrezkoa guztia jakitea hori guztia lortzeko, baina gustuko dut film hauez betetzea, filmaren inguruko zerbait handiagoa esan izateko, edo esangura handiagoa izateko. Bat eta azkena egingo dugu, ados? Hola Jane, enhorabuena. Kaixo Jane, behon daizula, filmatik. Uste dut zerbait oso garrantzitsua ikusarazten ari zarela, eta jakin nahiko nuke kolektiboko pertsona hori guztiei zer esango zenieken bereziki horrelako historiak kontatu nahi dituzten horiei. Transei? Trans people. Transei edo nik bezala gustu nahi duten zinemagilei transei bereziki. Zer esango nieke? It's definitely a specific kind of exhausting, especially when you're trying to make movies for this much money. Beste diruko filmak egin nahi dituzunean, pertsona transa naizenez, iruditzen zait niretzat filmaren gakoak direnak batzuetan okertzat jotzen direla. Batez ere espazioa gizonek dominatzen dutelako, menderatzen dutelako. Bertaz, prest egon behar dugu hori guztia ulertzeko, eta fede handia izan behar dugula geure buruan. Hain zuzen, fedea prozesuaren parte handi bat da. Urteak ematen dituzu sinistan kanpoko validazioaren bila ibili behar duzula, eta azken finean norbaiten diru hartuko duzula, eta kreatiboki edo finanziarioki balioa duen zerbait sortuko duzula. Norberarengan benetan sinetsi behar da, eta geure buruei galdera asko egiten dizkiegu, jakiteko mereziote dugun fede hori edo ez. Esango nuke transpertsonak minoria garenez, horrelako mundu komertzialean zerbait sortzea, horrek esan nahi du bultza egin behar ditugula eta mugitu egin behar ditugula dauden mugak. Horregatik maite dituzunak izan behar dituzu inguruan. Nik neure queer familia topatu nuen komunistak eta nekazariak, eta topatu nuen maite nituen pertsonak mundu honetan zerikusirik ez duten horiek. Eta horrek eman zidan niri egonkortasun emozionala.
Hollywoodera joaten naizenean nire hurrengo filma egiteko komentzitzera, behar dut gero bultzada bat eta beste kontu bat da, sinesmen politiko bat, helburua eta transa izatenen gakoa ez da nortasun hutsa politikoa ere bada. Da, esatea, sinestea mundu bat era ezberdinean eraiki daitekeela eta baimenduta dagoenaren mugak aldatu egin daitezkeela. Nolabait etengabe sentitzen dut, presio asimilazio presio handia dagoela Hollywooden bereziki ahots queerrekin. Eta jende askorentzat helburua dela gustagarri bihurtzea gizarte normatiboarentzat. Hori nolabait gentrifikazioa izango balitz bezala sentitzen da, edo horrela haute ematen dut. Eta beraz fidelak izan behar dugu geure buruekin lan egiten ari garenean. Eta saiatu behar dugu sistema batekin lan egiteak ez duela esan nahi sistema hori babesten dugunik, hori buruan izan behar dugu. Eta alaxe egin behar dute beste zinemagileek ere. Uste dut oso ideia ederra dela, bukatzeko eskerrik asko, hemen egoteagatik, etortzeagatik, eta filma aurkezteagatik. Espero dut hurrengo produktuan ere ikusiko zaitugula, etorkizunean mila esker benetan.